Altzako alardea. Alarde hitza arabienetik dator, al-hard hitzetik, eta berez bere esanaia da erakustea. Euskal Herrian bi eginkizun aipatzeko erabili izan da hitz hau. Batetik, antzinako erregimeneko armadunen desfile militarrak, eta bestetik, armadunen desfile folklorikoak, formalki itxuraz erakustaldi militarren antza zutenak. Gaur egun, alardeak Euskal Herriko herri batzuetan egiten dira jai giroan. Ezaugarri nagusia da gudari uniforme dunez jantzitako pertsonek osatzen dutela eta kaleetan zehar desfilatzen dutela. Alardenen inguruan hitz egiten dugunean, Irungo eta Hondarribiko alardeak etortzen zaizkigu burura. Hala ere, Altzan ere alardea ospatzen zen, naiz eta desfile militarra zen. Foruek indarrean zirauten bitartean, ospakizun hauek ezinbestekoak ziren. Altzako alardea ospatzearen zentzua ulertzea hortik dator, erraza da ulertzea. Lurralde historikoen babesa biztanleen esku zegoen. Ez zegoen babes indar profesionalik edo ejertzito profesionalik. Beraz, biztanleek beraien etxeak eta provintzia barneko eremuak defendatu behar zituzten. Edozein egoeraren aurrean, eraginkortasuna ziurtatzeko eta indarra tokiaren ezagutza eta defentsa egokia bermatzeko, urtean behin, armen egoera ona eta bizilagunen prestakuntza saiatzeko alardea egiten zuten Altzako kaleetan zehar. Altzako bizilagunek kontatu digutenez, tradizioz, 18 eta 60 urte bitarteko gizonek osatzen zuten erakustaldi militarra. Arma zuriak edota suzkoak erabiltzen bazekitela frogatzeko. Emakumeek ez zuten erakustaldi militarretan parte hartzeko aukerarik. Donostiako danborrada ere, alardea ote den eztabaidan dago, baina gehienen ustez segizio irrilaria da, okupazio frantseseko armadari burla egiteko. Zer iruditzen zaizu alardearen tradizioa? Zergatik uste duzu jada ez dela Altzan ospatzen, folklorez bada ere?